Orain esperientzien atalari ekingo diogu. Lehenengo esperientzia bi ikastetxen artean izan da, Gasteizko Angel Ganibet ikastetxea eta Arantzabela ikastola, Gasteizkoa ere bai. Ekin Carmele Freire eta Patricia Sierra, bosgarren eta seigarren mailako tutoreak. Eskerrik asko nire partez egin duzuen lanagatik. Egun on guztioi. Nik azalduko dizuet Angel Ganibet ikastetxean izan dugun evoluzioa Googleek sortutako aplikazioekin eta batez ere gaur egun Classroomen bidez egiten ari garen lanak. Joan den urtean gelan Drive erabiltzen genuen gure ikasles lanak bidaltzeko, partekatzeko, zuzendu eta gordetzeko. Baina Googleek Classroom sortu zuenean eta guk aztertu eta ondoren, kurtsoa hasi bezain pronto hasi ginen tresna hau erabiliz. Erakargarria eta oso erreza, batez ere oso erreza, zelako, erabiltzeko eta ikasteko. Lehendabizi klase bat sortu genuen, nirea, hain zuzen ere, eta berehala konturatu ginen tresna horrek abantaila ugari zituela. Haien artean, elkarlanak egiteko eta konpartitzeko aukera. Eta ez bakarrik irakasleen artean, baiziketak ikasleen artean ere bai. Ez dago esan beharrik, hau oso motibagarria izan zela guztientzat. Beraz, beste bosgarren geletarako Classrooma sortu genuen. Horrela orain, maila honetako ikasle guztiek lan eta jarduera egin ditzakete, berdinak, claro, eta guk irakasleok sortutako lan guztiak antolatu eta partekatu ditzakegu, modu erraz eta eraginkorrez. Tresna hau, hain interesgarria eta berazgarria iruditu zitzaigunez, ba, pentsatu genuen konpartitzea ere gure lanak beste eskolako gela batekin. Beraz, Arantzabelako irakasleari, Carmeleri, lankidetza eta parte hartzea eskatu genion Classroom komun bat burutzeko. Baietza eman zigun eta ados jarri ginen eramateko aurrera lan kooperatibo batzuk gure ikasleak harremanetan jartzeko eta baita ere gure lanak komunean izateko ere. Horrezegaitik ikusten duzuenez diapositiba honetan, gaur egun elkar lanean gaude bai Ganibeteko bosgarren mailako irakasleak, bai Arantzabelako eta gainera komunean dugun klase bat. Hemen daukazue Arantzabela, Angel Ganibet, Classroom komuna. Eta hemen, hainbat ekintza eta jarduera konpartitzen ditugu. Eta baita non gure ikasleek elkarlanak partekatzen dituzte. Gureki batera, gauza bera egin dute, bi eskoletako seigarren mailako irakasle zein ikasleek. Horrez gain, bai Arantzabelako irakasleek, bai guk, posible dugu gure gelako ikasleak prestatzen ditugun ekintzak ikusi eta berrerabili. Diapositiba honetan ikus dezakezue bosgarren mailakoek konpartitzen dugun Classrooma, Arantzabela, Angel Ganibet, eta hemen ekintzak. Komentatu behar dut ere, blog bat sortu dugula ikasle guztien lanak publikatzeko, beraien arteko harremanak sendotzeko eta hobeto elkar ezagutzeko. Pantailan ikus dezakezue egindako ariketaren bat. Gure ikasleek idatzi eta partekatu zituzten autodeskribapenak eta guk publikatu genituen kalameoaren bidez. Geroseago beste egun batean txateatzen egon ziren Hangouts aplikazioaren bidez. Bukatzeko, Classroomekin batera, hauek dira, erabili ditugun beste aplikazioak, Classroomek abantaila hori eskaitzen digulako. Labur bilduz, Classroom tresnaren bidez, ikasleek partekatzen, besten lanak ezagutzen eta iradukizunak egiten ikasten dute. Baina irakasleok ere partekatzen, besten lanak ezagutzen eta iradukizunak egiten ikasten dugu. Esan dezakegu, gure gelatik atera garela, beste irakaslekin lanak partekatzeko eta hori oso aberasgarria izan dela.
Orain, Patrick, nere lankideak, azalduko dizue Classroomen kudeaketa eta baita zenbait aplikazioen erabilera. Mila esker. Kaixo, zait entzuten. Entzuten da? Bai, bale. Bueno, kaixo, egunon guztioi. Elkarran honetarako egin behar izan genuen lehenengo gauza, izan zen lista blanka delakoa sortzea. Bai, orduan, bi domeinu desberdinekin lan egiteko aukera izateko. Bai, Arantzabelako ikaslekin eta Angel Ganibetekoekin. Orduan, hemen daukazuen labur-labur bideo batean nola egingo zen konfigurazio hori. Ikus dezakezuenez, ba, bueno, sartuko ginak konsola da administrazioan atalean aplikaziotan, eta aplikazioen barruan Google Apps atalean, bai? Hor ikusi dezakezue, eta noski hor Classroom aukeratuko genuke. Gero, konfigurazioa modifikatu nahiko genukenez, bueno, ba, hor ikusten duzue, ze dominio dauden bertan sartuta, eta modifikatuko genuke ba, beste ikastetxeko dominioa gehitzeko. Kasu honetan ikus dezakezue Arantzabelakoa gehitu dutela Ganibetekoek, bai. Hor añadir botoian sakatuz, gehitzen da eta listo. Horrela aukera dago ba Classroomen gela bakar batean eskola ezberdinetako ikasleak egoteko. Vale. Orain zenbait programa edo komentatuko dizkizuet, eta hasiko naiz, bueno, Classroomek daukan, bueno, Chrome Classroomekin daukan estentzioari buruz hitz egiten. Orduan, honen helburua da edozein web horri ikaslekin zuzenean partekatzea. Orduan, egiten duguna da bueno, horria ireki kasu honetan Scratchen nago eta Share to Classroom ikonoan klik egin hor goian dago. Bertan klik egiten dugu eta interesatzen zaigun gela hautatu. Kasu honetan agertuko zaizkigu Classroomen ditugun gela guztiak, eta, bueno, kasu honetan Karmelena hautatuko dut. Hau egiteko ikaslek ere instalatuta izan behar dute estentzio hori. Bai, hori egin dezakete edo ikaslek beraiek, edo dominioaren administratzaileak, nahi duzuen bezala. Orduan, kasu honetan interesatzen zaiguna da partekatzea besterik ez. Orduan, enviar a los alumnos aukeran egingo genuke klik, ezberdinak daude, baina kasu horretan hori aukeratuko genuke. Eta azkenik, enviar sakatu, eta zuzenean ikaslei, momentu horretan konektatuta dauden ikaslei irekiko zaie Scratch web horria. Orain ikusiko duzu ikaslek ikusten dutena. Hor dago, eta orduan, ba bueno, zuzenean aukera daukate web horri horretan sartzeko. Alderantzez ere egin daiteke, ikaslek ere nolabait partekatu dezakete estentzio horren bitartez gurekin, ba, gustatu zaien web horriren bat, edo dena delakoa. Bueno, jarraitzeko, ikasturte honetan zehar aukera izan dugu online diren zenbait programek Classroomen botoia gehitu dutela ikusteko. Beraz, posible da hauek Classroomekin lotura zuzena izatea. Edpuzzle programarekin hasiko naiz. Programa honek edozein bideo editatzeko eta bertan galderak txertatzeko aukera ematen digu, bau, edozein ulermen froga do egiteko. Eta hor, menu nagusian ikusi dezakezu zertxatala, edozein bideo bilatzeko, My Content atala noski izango da guk bideoak izateko daukagun lekua edo, eta hauek karpetatan antola ditzazkeguna izan ezkero, ez? Ba, ikasgaika edo dana delakoa. Orduan, egingo genukena zerotik hasteko edo partekatzeko Classroomen bitartez, izango zen My Classes atalean klik egin, eta Classroomen ditugun gela virtual horiek importatuko ditugu. Ez ditugu zertan denak importatu behar. Interesatzen zaizkigunak hautatu, eta listo. Bai, hemen ikusi dezakezu nola egiten den. Bai, hor daude, importatzen ditugu. Bale, orain hautatuko dut bideoa partekatzeko nahi dudan gela, kasu horretan Arantzabel Angel Ganibet hori. Bideoa hautatuko genuke. Bideoak, kasu honetan hautatuko dudan bideoak baditu zenbait galdera, ikusten duazen enean egiteko, eta beraz ulermena pixkat lantzeko. Eta urrengo pausua izango litzake share edo assignments atalean klik egitea. Hor klikatzen dugu eta agertzen dira agertuko zaizkigu aplikazio ezberdinen estentzioak. Orain ikusiko duzue. Bueno, share assignment komentatu dizuena eta hor daukagu Classroomen ikonotxoa, bai. Bertan klikatu eta orduan Classroomeko web horria irekiko zaigu.
hor, aukeratuko dugu berriz ere, irugarren aldiz, ze klasekin konpartitu nahi dugun, eta crear tarea, eta ja guztiekin partekatuko genuke bideo edo ekintza hori. Aukera daukagu izenburua jartzeko, edo data konkretu baterako egitea nahi badugu, ba, zehaztu dezakegu. Bueno, eta elkarlanerako erabiltzen dugun beste programetako bat, Quizizz da, oso tresna interesgarria da, eta honek ere klasumekin lotura zuzena dauka. Gainera ikaslentzako benetan motibagarria da, eta, bueno, primeran pasatzen dute. Orduan, nahi dugun gaiari buruz, galdera sorta baten bitartez, ba, errepasoak edo frogak egin daitezke, eta, bueno, lehiaketantzeko bat, ez, izango zen. Bueno, hemen ikus dezakezue, zein den menu nagusia, bale? Badago atal bat, public atala, eta hor jendeak egindako zenbait lehiaketa edo agertzen dira, edo zenbait quiz. Gero, my quizizz atalean daude nireak edo nik prestatutakoak, create atalean noski berri bat sortu nahi badugu, ba bertan klikatu beharko genuke, my reports horretan agertzen dira orain arte egindakoak, bai, running horretan agertuko dira martxan daudenak, eta completed atalean, ba, bueno, dagoeneko eginak daudena. Eta, bueno, azkenik, badago menu nagusian my memes hori, eta hori da galdera bat erantzutean ikaslei agertuko zaien marrazki edo mezua sortzeko. Bai, aurrez programak baditu definitutako batzuk, baina, bueno, berriak egin nahi baditugu, bueno, orain ikusiko dituzue eredu ezberdinak, begira, ikusten duzu ezkerraldean daude ongi erantzuten badute agertuko litzaiekena, eta eskuinaldean gaizki egingo balute agertuko zitzaiena. Eta, bueno, erakutsiko duzuet guk egindako bat, bai, da triangelu motak lantzeko, orduan, my quizizz atalean klik egingo dugu, eta hori, esan dizudana, triangelu motak. Orduan, pixkat berago joaten bagara, ikus dezakezue, denbora mugatua daukatela galdera bakoitza erantzuteko. Kasu horretan, 30 segunduko tartea daukate. Bai, orduan, plantea daiteke bi eratan. Play live, izango zen momentuan beraiek egiteko, edo badago homework era, eta hori izango litzake etxera bidali nahi bada, edo epe luzeago bat eman nahi badiegu hori burutzeko. Kasu honetan, play live emango hautatuko dugu, eta zuzenean proceed botoian egingo dugu klik. Bueno, bukatzeko, a ber, bai, orain. Bale, klik egingo genuke berriro, share to classroom botoian, eta berriro, klase hautatu, eta etpazelen egin dugun bezala, ba, bueno, jarri aldiogu izen buru bat, edo dena delakoa. Bai. Eta, bueno, komentatu dizkizuedan programak, dira, azken aldian gehien erabiltzen garena, gehien bat hori, ez? Elkarlan honetarako. Baina egia da nierpodekin ere, bueno, hasiak garela eta poliki-poliki ba, gehiago erabiltzen joango garela. Eta bukatzeko, bueno, esan beharra daukat, orain arte bi eskolen arteko harremana edo ikasen arteko harremana online izan dela, hangouts edo txataren bitartez, baina kurtsa amaieran asmoa daukagula ba, elkar ezagutzeko, eta bueno, hori ere guri oso importantea iruditzen zaigu, eta besterik gabe, eskerrik asko.